Argazki honetan, asko jakin ez duen bezala, hasi pixka bat aizkoan initzen, gehien bat, etxen gehien hau ikusten inudako ez, beti pakito zela eta beste, beti aizkoldarik gaitzen ziren, eta orduan, aizkoan hasi ginen. Hemen dago Gabriel, zure anaia, eta Patxi Astibia, aizkolari izandakoa. Eta Sarale gitarren etxean, dena aizkora izan da, batez ere, aitak bultzatuta, ez da? Hala izan da. Zerengatik arekzun afizioa ikaragarrie, eta handiken etorri zen Patxi Astibia gure baserrira entrenatzea, eta gero gu gaztetxoak ginenen, erabat entrenatzen Patxi Astibia ikusten ginuen. Orduan erabat nola aizkorak ikusten ginuen, hortiken, zaletasune. Zure entrenatzaile izan zen hainbat urtetan Migueltxon naita, Migueltxo eta Gabrielena. Nerekin ditzen zen entrenatzen, eta plazan apustutan, lata sagin jokotu nuen laukanako eta bera zen aizkora ematen, harriakin jokotu nuen bi apustutan bera zen, berako sagin jokotu nuen bera zen, ni aizkoran hasite buketu hasten nerekin ibili zen. Migueltxo, uste dut, ia oinez ikasi orduko aizkolari heltzen ziola. Migueltxo 3 urteako hasi zen hau, aizkora hartute atadin eurrek oskatzen. Beti anaitzen zen eurren ganio eta koska txiki egiten zezkan, egin 3 urte ezin nien asko eta ebeten horren atxeketa bin hasten jarri ginen saioat, hor dute 4 ordeneko hola jarri ginen, eta ni sartu nintzen, eurre jarri nintzenen baserrire aldatzea, aldatu eta ginen da eurren ganio eta anaizen koskatzen. Zeaia izor nik horrela esan egon da. Errizatu pixka ondin izan nion da honek, motiko eskorra, aizkola sartuko izot. Esatzen, serio, eta atiek, ze esan dok eta ordu nau larri horre xukurtut egizakoa. Aizkora hain gazterik hartzeagaitik eta aizkora handi zamarrak erabiltzeagaitik behar bada, hernia bat izan zenuen, ezta? Nik gazten nuen aizkoa txiki esaten ditziona, lizarrostoak moztekoa, eta zorrotza zegoan. Orduan bazen izoa bat, bizitzen izoa bat soltera, aretxunan arreba bizitzen dena baserrin. Eta are egiten ziren aizko hauek kendu, hankagiko zota eta hori beste hau. Matintzen handi bat, mozten etzuna. Baina aizko handi, eta orduan arekin indarka ara honea, hernia bat, ateazitzen hernien gina edo. Eta baina gero nik uste nahiko ongi lotu zela, zeratik gero indarkatzuk gini jo, eta ez gerraik eman. Migueltxo, uste dut oso handia jaio zela. Ate, daitu ziren. Seme atizan du ditut, atzalden maila tolosa egate, tolosan jaio zen hau. Jaren gaitxo eta antzean ama, hau ondo antzula, kisto motiko zara hartzen da. Zer da esan nion amari, motiko txarroin aldozo. Ego laxeta, hau, alu ez, nik ainoak ikusi. 5 kilo pasakoa zen. 5 kilo pasakoa, kisto motikoa. Aizkora munduan ez zuen inolako markari jarri, baina bere gorputzean baditu makina marka. Marka, hemen. Erakutzi. Hemen aizkoazo bat, hemen bai burun bestea beste kolpe bat da, baina belaunazpine bai. Ez hartzen nuen beste tresnarik, jolaserako. Uxek usten ginen da, zein bergina. Eta horrelakoak gertatzen zirenean, ez dakit, aitak zer esango zuen, baina amak? Bueno, amak batzutan, gizo premioa, ez duzu errepatzen, ez zateak kontutukin ibiltzen, beti zer honerre bintakin hola, egun baten handiko egin ezue, beti holako kontu horik ez da, baina, azkenen sendatzen ziren, batekoak eta bestekoak eta. Ama bera ere aizkora zalea zen, ala ezitzean hainbeste gustatzen? Ez zen langilek eragarri zen, eta orduan, atari egarbitu behar zen, ez pala eta egitzen igual, eta hortan da askotara itzen zen, da eurrek bilatzen, eta espala bilatzen. Zue zikitu eta bera garbitu? Eta hainbeste aizkolari izanagatiken etxen eta ingurun, sureko eurrepeak gausten zituen. Garai hartan. Are denetan egiten zuen. Emakume bizkorra izan duten langilea eta are baserren zema lan nintzun bera bagara egin da. Behin japoniarrak etorri ziren ona erreportairen bat egitera, ezta? Bai. Eta uste dut argazkian horixe azaltzen dela hain zuzen. Bai, hori da, hemen hango telebistakoak, eta eurra mozten. Batzuk adin gexeokin eta beste batzuk gaztegoak denak grabatzen zituen, eta aizkora edo harrie edo harrapatzen zuena, eta baita otorduko garaiene grabatu nahi zuen. Natxe nahi ez, hola
ba, gazte indarsuk eta gogorrak etortzeko, aber zer jaten zen edo, oinatien nahi ez, grabatu nahi zen bazkaltzeko garaien da. Eura gutxiago jaten dute? Eta diferente, dudik gabe. Eta orduan, baserriko etxera zenez, banabarrak itea, banabarrakin. Eta gero, egun erozpazen txuleta jaten, egun hartako izan entzien txuletak berak ikusteko, ez da? Pisten txolloa, egun hortan pisten txolloa. Zu oso jatuna izan altzara? Lehen gehiago jaten nuen bina. Lehen eurre... Mutikotan? Nola? Mutikotan? Mutikotan? Bai, bueno. Bai. Boko jarra jaten zinun, Bai, boka jarra? Bai. Ez ziren beste bizan. Bestekoak, atariko tronkoak gaineko bai. Horrek, kristona jaten zinun. Australiarrek etorri ziren zuen baserrira entrenatzera, ezta? Hemen Euskaldunen kontra desafio jokatu zutenean. Zer gogoratzen duzue? Bai, behin baino gehiotan izan duzien. Eta lehen daliziko aldin gainea jokatu zioan, pakitok, harriak eta mindegiak. Eta orduan, igual goizez entrenamentu egiten zuenok eta martxa, eta gero berak etortzen ziren atxalden. Garai hartan, izaten zen akontuzimentu, gero inguruko jendeara ibiltzen zen, kanpotarrak ziren, gizona handi ziren, diferente xioak ziren, lehen daliziko aldin errebintaketare oso diferenteagoak ziren, gauza itenak. Ez dakit eurak zuen gandik ikasi zutena, baina zeuek euren gandik ezen duten gehiago ikasi, ezta? Beak, agutzu zen guri aizkoran. Aizkora kontuak utzi eta harrira joko dugu. Nola izan zen pausu hori? Atxek ekarri eta hori ez ekutxu. Egun ematen egin du eta proeba egin du edo euskalo eta ez iteko zanezkeoz, apuntatzen zen azkar. Gero gura nahi zien etxeen, eta hor, langile, guatzek eta ez da, baita, ez da guatuko eta guatzen honek, guatuko ligek eta baita, ez da, eta bestea eta... Proba nasitan beten gora. Zenbat kilo garria zen? Ue, 72. Zirikatze horrekin, orduan handik enatxazu bine itxekoik, etzen inorre momentu hartan. Zenbat urte zen ituen orduan? Orduan, amika 12. Hor atzekaldeko eskola horretan ibili zinen zu, ezta? Bai, hala da. Urtetzeko ibili ginen. Izan zenun irakasletaiko bat, hementxe daukagu. Tito Berurena herritarra, honek soinketa ematen zizun, eta zertan moldatzen zen ondoen Migueltxo? Batez ere estra eskolarretan eskubaloian jolasten zuen, eta, claro, izugarrizko nabaritzen zen ez, horako korputze. Lehen hori adin hortan izugarrizko korputze zeuken, indar fisikoa izugarrie, eta karo, eskubaloian hasten zenen, eta beste umek nahiz oso txikik izan, honek movimentu edo jaurtik ez daiteko movimentu egiten zuen, beste guzi bastaztu egiten ziren, eta hau berriz parrez hasten zen. Orduan, honegia zen lehiakorra izateko, ezta? Nik uste orduan bai. Nik uste berak gaiztokorik ez zeuken, eta kirola eta soiketa eta hartzen zuen gauz oso normala. Behin uste Japoniako telebistakoak etorri zirela zu futbolean ikusteko asmoz, eta ezin ustela ikusi? Fitxaketa mateitiko. Ez, hor lehen ikusi duen argazki hortan zela, pixkoat ikusi nahi zen argaztele gazten bizimodua, ez? Eta orduan errekronata ginen honea zela jonta, eta hori, hor, futbolen jostatzen hasi ginen egunero bezala, eta jode, ume guzik, hor inguruni, hori telebistako kamarakin hor txeko grabatzen, eta denak inguruni, ez da kutxure balon bat, nola ba. Migueltxo zen, nik hoitxe nabarmentzen dut, ez, gehiena, holako atxuna hundie, indarzue, eta hola, eta etzen inone nabartzen. Esan nahi dut, beti... Esan saltzen. Beti bere lekun, ez duen protagonismoi bat, eta nik uste honek eskolane igual gai izan gehiago izateko, ez zuen bere neurrie bete-betzen bazun, hortxe, eutxi. Honek ez zuen inen ez 10 bat eta ez 3 bat, hortxe biliko zen 6 baten da. Zeu jakingo duzu ondoen? Nola moldatzen zinen? Ja nahiz akordatzen ongi. Eskubaloiko baloi bat ekarri duzu, ezta? Aprobatxo bat ingo dugu, ea nolako jaurtitzailea dan Migueltxo. Ni ez bare... Neu jarriko nahi zate zain. Oindi pesoa. Hori bai.
Penaltia gortik jaurtitzen dira, Crack, cadera. Ahí va. Mejora tenéis, Ya, tu caldo. Va. Ezen sartuz. Ahí. Ezen. Va.